deialdiren bitartez, la razón egunkariak pasa den astelenean eta inskribe EH Bildu como partido para que sea el sucesor de Batasuna izenburupean argituratako informazioa salatu nahi dugu, eh? sortako Hortako hau deitu dizkizuegu gaurko agerraldira. EH Bildu bezala uste dugu aski dela esateko ordua, pentsatzen dugu gauzak honela eh, gai honen inguruan eh, Aurrera pausuak edo urratsak eman behar ditugula eta bueno, gai gaionen inguran hartu dugun erabakiaren berri emanez dizuegu. Aurrerantzean, koalizioaren inguruan irainak edo gezurrak zabaltzen dituzten informazioak eta komunikabideak judizialki salatuko ditugula iragarri nahi dizuegu. Kasu honetan, larrazon egunkariaren aurkako salak eta judiziala sartzea erabaki du EH Bilduk. Koalizioaren ekipo juridikoa salaketa prestatzen ari da eta bukatu bezain pronto sartuko dugu. EH Bilduk helburu bikoitza ikusten du koalizioaren inguruan zabaltzen diren irain, gezur eta intoxikazio saiakera guzietan. Batetik, etengabeko salantza elikatzea koalizioak erabat argi dituen hainbat gairen aurrean. Eta bestetik, Euskal gizartearen normalizazioa saiestea ziur gaude ez dutela komunikabide eta informazio hauek ez bata ez bestea lortzen. Euskal gizartea da EH Bildu epaitu dezaken bakarra eta jakin badakigu intoxikaziorako saiakera hauek guztiak alperrikakoak direla eta ez dutela bere emaitza lortzen. Koalizioari dagokionez, kionez, irurte daramatzagu onela. Denbora honetan guztian, Euskal Harrian zabaldu den egoera berria elikatzeari begira, komunikabideen konplizitatea eta jarrera positiboa elikatzen saiatu gara. Zoritxarrez, larrazon bezala bestain batek ere nahiago izan dute bakearen etxaiekin lerratzea eta horko katzen dugu, saiatzen, salatzen dugun, gaurko agerraldian salatzen dugun informazio hau eta kutsu bereko beste hainbat. Gure jarrera beti prentsa eta adirazpen askatasunaren aldekoa da eta izango da. Jakitun gara, komunikabideen atzean enpresa zehatzak daudela. Interes jakin batzuk defenditzen dituztenak, baina honek ez du justifikatzen inondik inora manipulazioa eta gezurra baliatzea EH bilduren aurka egiteko eta ez gaude prest hori onartzeko. Beraz, EH bildu jakinera zi naidu, erantzungo dizkigu hoiek bezalako erazu guziei.